Azken 5 urteetako urririk beltzena izan da EAEko enpresa sareen bilakaerari dagokionez. Confebaskek argitaratutako datuen arabera, 2016ko urrian baino 516 enpresa gutxiago daude erregistraturik, urte osoa harturik, 0,1ko jaitsiera eman delarik. Euskal Enpresarien Konfederazioak gaur argitaratutako txostenetan jaso denez, iraileko gorakadaren ostean, 160 enpresa gutxiago erregistratu ziren, pasaden urrian gizarte segurantzan. 3 herrialdeen artean, kaltetuena Araba izan da, aurreko urtearekin alderatuz 0,8ko jaitsiera pairatu duelarik, 2016ko urrian, baino 75 enpresa gutxiago erregistratu dira. Autonomoi dagokioenean, 702 pertsonako igoera izan du erregistro kopuruak, aurreko hilabetearekin alderaturik. Hala ere, urtebete atzera eginez, 2016an baino 1200 autonomo gutxiago erregistratu dira aurtengo urrian. Kodunen konkurtsoan dauden Euskal Autonomia Erkidegoko enpresa kopuruak ere nabarmen egin du gora aurten. 223 enpresa sartu dira konkurtsoan, 2016an une honetan zeudenak, baino 11,5 gehiago izanik. 2017ko 3. hiruhilekoan, 76 euskal enpresa sartu ziren hartzekodunen konkurtsoan, Bizkaian, Gipuzkoan eta Araban, 2016ko hiruhileko berdinean, baina 18 gehiago izanik. 3 lurraldeen arabera banatutako 3 erakundek osatzen dute konfederakundea, hain zuzen ere. Gipuzkoako enpresarien elkartea, ADEGI, Bizkaiko enpresarien konfederazioa, Quebec, eta Arabako enpresariak, ZEA. ADEGIko lehendakaria den Peio Gibelaldek irailean egindako aurreikuspenak, datuek erakutsitakoaren aurkakoak dira, Gipuzkoan egindako ikerketen emaitzen inguruan egindako adierazpenetan esandakoaren arabera. Enpresa konfiantza maximoetan dago. Enpresen 93%k uste du merkatuaren egoera normaltasunekoa edo susperraldikoa dela. 7% arte jaitsi da atzeraldian dagoela uste dutenen kopurua. Maximo eta minimo berria, urrenez urren. Datozen hilabetei begira, enpresenia 96%k espero du merkatuko egoera normaltasunezkoa edo susperraldikoa izatea. Eta 4% baino ez du espero atzeraldi egoera. Datuak kezkagarriak dira, eta Roberto Larrañagak, Confebaskeko lehendakariak adierazi duenaren arabera, zerga erreformen proposamenean datzagakoa. Larrañagaren esanetan, EAJak eta PSek itundu berri duten zerga erreformak, inbertsio eta enplegu gehiago sortzeko dirua kentzen du. Euskadin, enpresei ematen zaien tratamendu fiskalean hobetzeko margina handia baitago.